Kaixo baratzazaleok, bagatoz ostiralero bezala baratze kontuekin. Gaurkoan Mikel Etxegarai, Josu Iturria, Mikel Baztan eta Inigo Segurola izanen ditugu gurekin. Entzun nahi duzue zer dakarten zuentzako? Adi, bagoaz! Mikel, gaur txapelakin etorri gara? Bai, txapela gara. Zu bazenun, ja bixera jarria. A ber, eskarolak dauzkazu hemen landatuak, baina oraindik ez daude jasotzeko. Landatuak daude noiz? Landatuak daude abuztu bukaeran, iraila hasieran, hor da momenturik egokiena landatzeko. Bai, gero eta lehenago landatu, abuztu erdialdera, handiagoak egiten dira, baina udan sufritzen du gehiago. Neguko barazkia delako. Claro. Eta orduan lehorteekin sufritzen du. Eta orduan abuztu bukaera iraila alde hortan. Hor dago oreka pixka bat. Landatu? Abuztu bukaeran eguna mozten du, orduan abuzkiak ere, beroak ere jaisten du. Baina azte prozesu horretan, honek ere prozesu bat jarraitu behar du, eta ez dira horrela jasotzen. Ez. Orduan lagundu behar diegu bere prozesu horretan, ez? Zuritu egin behar dira. Hori da, zuritu. Bai eskarolak kasu honetan, eta bai, adibidez, atxikoriak. Gaur ere zurituko ditugu atxikoriak, ez? Ikasiko digu nola zuritu. Bale, eskarolak oraingoan. Hori da. Badira bi mota zuritzeko edo, nik ezagutzen ditudana behintzat, eta da edo txanoarekin edo gomarekin. Bale? Eta orduan txanoarekin, erresa, prezioz, garestiagoa da txanoarekin, baina hobeto egiten dira. Eske, kristolana du orduan eskarola batek? Bai. Jode, jaten duguna? Horregatik ere pixka garestiagoa dira letxuga baino, Claro. ere distantziak handiagoa dira letxuga baino. Toki gehiago okupatzen du eskarola batek. Bai. Orduan, eta zer eginen genuke? Pues hasiko ginen... Banan, zapela gartzen! Hombre, hemen artelanak. Eka! Zer, eta horrela ja nahikoa? Ez. Ni jarriko izu, Mikel. Lehendabiziko planteatu... Txak, horrela? Hola, bai. A ber, beste bat? Hori da. Ostra, baina oso zabala da. Harrapatu bat dut. Erdile gutxi gora da. Gutxi beti. Bai. Baina horrela bakarrik ez diogu askorik eginen, Mikel? Lehendabiziko planteatu. Eta gero ja, behin planteatu duzula, ja xuxen jarri, filan, eta bat banakaia bere tokiraino eraman. Iepa. Bai, lasai, enauzu janen. Bale, zapaldu? Bai, hori da. Pixko bat landaria ukitzia. Ai, ama, ez naiz hau sartzen. Lehenengo ostak ukitzean ja hortzen. Kieto paragoa? Gehiegi... Zu gehiago sartu duzu? Bueno, hobeda, igual... Iribaratzeko ikusentzuleek, enauzue sekula ikusi lanean, gaur bakarrik. Txalo egin duzu? Ze gaiztua. Ni saiatu nahi ze bere gehiago sartu beharko nuke orduan, Mikel? Ez. Hola, nahiko? Hasierakoak igual bai, pixkat. Bai, pixkat bai. Dios! Hola, ukitxo erteka hori dago, bai, igual arrilla da arrautu du. Harrapatu dut zerbait ere hemen. Bale? Kasualidadea, nik harrapatu behar? Hori da, lehendabiziko ostoak ukitzean, gutxi gora bera hortzen. Bale. Gehiegi zanpatzen badugu, ez diogu utziko arnasten. Eta beti onjoa ateratzeko eta usteltzeko puntxo hori handiagoa. Eta gero, landarak egingo duena da, honek ematen dion berotasunarekin ere joango da garatzen eta hori, esaten dugun bezala, erdiko ateratzen diren osto berriak zurituko dira eta bai egingo direla pixkat kogoio antzeko modu, gelituko dira bestuagoak. Eta zenbat denbora eduki beharko dute orain zapela jarria? Hori garaian arabera. Beti abuztu edo iraila bitartean hor zuritzeko denbora gutxiago behar du. Osea, geroz eta beranduago, geroz eta denbora gehiago beharko du... Hotz gehiago, eguzki gutxiago, orduan, eta iraila bitarte urrian hor 5-10 egun, ja azaroa abenduan hor 10-15, eta ja urtarrian igual 15-20 egun, 20-25. Hori ere ikustea, jakin barra duzu ere zeintzuk estali dituzun
ze momentutan. Claro. Guk egiten ditugu adibidez, 3 hilera, pum, 3 hilera, astelen batean. Hurrengo astelenean beste 3. Vale, orduan ja aste bateko epea daukazu batetik bestera. Kontrolatzen duzu pixka bat. Hau eskarola zuritzeko esan duzu, baina esan duzu ere bai, goma bidez. Eta hori eginen dugu zarekin, atxikoriarekin. Atxikoriarekin, bai. Venga, bazen. Hala. Mikel! A ber, zertzu? Zer izan behar du? Ai, ama, eskarolak zuritzen ikasi dugu, baina orain atxikoriak zuritzen nola eginen dugu. Belarretan zintzile dituzun goma horiek erabili baritxugu, ez? Bida, bi montatakuk. A ber, hauek dire betiko posterrak eta, bueno, ofizinatan dauden gomak. Eta hauekin egiten genuen lehen. Eta azkenan bi jarri barra genituen hausten ziren, eguzkiarekin, euriarekin. Nahiko sinplea dira, hauek. Bai. Eta hobeto egingo dugu, pues... Karo, eske hauek bira zabalagoa dira, eta... Bai. Eta gorriak, belarritako moduan baliote. Bida. Bueno, zein bat genuke orduan? Zori, zu lagunduko diazu, ez? Bueno, venga, ba. Zuk moñoak badakizkizu egiten? Bai, baina nire hilean. Beste baten buruan ez, osea que... Ez. Osea, dena dugu? Bai. Eta azkenean bida, hemen adibidez ikusten da, ez nola etortzen diren brote berriak edo hosto berriak etortzen. Ba, hori da joango dena zuritzen. Bai, kanpokoa... Orduan egin behar duzuna da, eguzkiak ez emateko zerbait, eta kasu honetan lotu, eh? Moño bat. Hasta el moño, hasta el moño. Hasta el moño, bukatu behar du zuen erekin, bai. Eta txikoriakin ere batzutan ere, ez dit ematen den hartzeko? Bueno, gehiengoa. Hola, eta ja jarri. Ai. Bai ez hautxinik orain. Bai ez hautxinik. Ai, beste hau, torri honea. Baten bat gelitzma da, bueno, listo. Eta horrela... Beste bat bakoitzak. Eta horrela elitzateke... Ara hemen? Hangoa egingo duzu. Claro, barkatu. Zuzu, taitxo. Eta hoxe, erreixa da azkenean. Bai, hombre, horrela atxikoria adibidez... Nibak ez dute lana daukan honek. Bai, txapelakin ezingo nuke egin, baina bai eskarola gomekin egiten alda. Eta berez egiten da. Badaude nekazariak egiten dutela gomekin. Baina eskarola gomarekin hartzeko eskarola oso zabala da. Kabo, merkeagoa, ez da enbeste txuritzen. Claro. Eritzen da pixka bat berdeagoa. Eta horrela nahiko. Horrela, izango genituke. Lau, pipa. Gaur lanen jarri nauzu, Mikel. Azkenin. Azkenin lortu duzu! Zemat aliz, eskaini den aitzurra eta ez duna hartu nahi izan. Ja, baina eskezuko oso egiten duzu. Bai. Beti dakinari utzi ez egiten. Bai, horrela ez dugu ikasten besteok. Ba, listo, eskarola zuritzeko zapela eta atxikoria zuritzeko goma. Gomak. Eskerrik asko. Honek, agian pixka gutxiago... Zenbat denbora gomerko da. Hori da, pixka gutxiago beharko zuen, Bai, zapela baino? Bai. Zapelarekin beti, handiagoak egiten direnez, txuritzeko masa edo handiagoa da. Orduan honek gutxi txuritzen du, behintzat. Baina hori, 5-10 egunetan egina. Eta bestela erresa da, kendu goma, ikusi, edo hemendik ere. Eta berriro ere. Ireki eta begiratu. Oso ongi! Así que nada. Bueno, baitxugu orain gehiago, horrein ikasi dut, lagunduko izut? Bai, dozoi atean geritiko naiz. Vale, eskerrik asko, Mikel. Zeri. Bai edo ez? Bai, jaso behar dugu, hombre. Bueno, ikasi behar dugu piperra jasotzen. Esan behar diguzu, esan dut Josu, baina Josu Iturri. Josu Iturri, bai, Iturri kontxerretakoa. Hori da. Noiz jaso behar diren, zeintzuk jaso behar ditugun, bai? Erakutsiko diguzu pixka bat? Bai, hori oso erraza da. Bueno, zuretzat. Erraza da, baina nekagarria, baita. Zeren egon bargara postura txarra batean denbora asko. Bueno, hori da okerrena. Gero oso ona da.
Ba, egiten duguna da, orain ja daukagu hemen ja piper landarea ja eginda, ez? Eta ikusten dugunez, desberdinetako kolore piperrak daukagu. Horregatik. Hemen ikusten ditugu piper gorriak. Beira eta berdea. Hori, berde txikia. Hemen florazioa, lorea ikusten dugu. Zeren piper landarea florazio bat baino gehiago egiten du. Denboraren arabera egiten du 2, 3 edo 4 florazio desberdinak. Entonces, zu hartzen dituzu gorriak eta ikusten dugunez berde txikiak egiten ari dira. Hartzen duzunean gorri guztiak, berdeak gorritzen ari dira eta gero 5 egun barru hartzen ditugu, berdeak utzi egin ditugunak gero hartuko ditugu. Horen egiten duguna da, gorri hauek banan-banan bakoitza hilera batean pintzen da eta egiten duguna da hemendik hartu, zurtoinetik, hori eskuarekin eta barkateen eraman. Esan duzu florazio ezberdina ditula, osea, landarea denbora ezberdinetan etortzen da. Hori da. Lehenengoan adibidez denak etortzen zaizkigu horrela ikusten ditugu tamaina berdinean? Hau da piper, hau da bigarren bilketa. Bale. Ikusten dugunez, ia piper guztiak itxura berdina, bi aldeko piperrak dira, eta lehenengo irailan gutxi gora bera hartzen da lehenengo bilketa, eta irailakoak itxura txarrara dira. Batzuk gindila bezalakoa dira, ez dituzte bi alde, oso irregularrak dira, lehenengo loraldi horietakoak. Eta egiten dena da, selekzionatu eta garbiketa esaten da dela. Batzuk asko, ia gehienak botatzen egiten dira lurrean. Ikusten dugunez lurrean batzuk badaude. Hori dira irregular horiek. Hori da, lehendabiziko zeren eguzki asko egiten duenez, irailan oraindik, piperrari ez da oso ona hori, eta desberdinetako piperrak egiten dira. Eta kalitate onak dira, baina erretzeko oso zaila dira, zeren bada luzea, beste bat gindia, baina kalitate honekoa dira. Eta kentzen badizkiegu lehenengo loraldiko irregular horiek, landareak hartuko du indar gehiago. Hori da, hartzen du indar gehiago eta bigarren bilaketa da onena. Hau da, ari garen nahi, hartuko genituzke gorriak. Gorriak, hori da. Piper extra egiteko gorriak izan behar dira. Gu hartu eta ondoren, fabrikatzeko usten ditugu 2 egun etxean gorritzeko gehiago. Behin jasota? Bai, usten dugu etxean eta jartzen da gorriago, oraindik. Eta hartzen duzue olako zurtoinakin, suposatzen dut gero erretzeko makinak hartu egiten duelako, ezta? Hori da, bestela ezin dugu gure makinarekin erretz. Ez badauka. Bestela etxean erreko ditugu guk. Makina gabe gaudenak. Hainbeste piperra. Bakarrik zurtoinik gabekoak. Eta hori joaten gara egiten, joaten gara hileran banan, eta egiten duguna da mugitu pixka bat ikusteko leku guztietatik gorriak daudenak, eta hemendik hartzen ditugu eta eta hartzen ditugu. Berdeak usten ditugu eta gorriak hartzen ditugu. Orain ikusten dugunez, kolore hau da pixka bat txikiago, baina bi aldeko piperrak dira. Bi aldeko piperrak esaten duzunean, zer esaten duzu? Bi aldeetan direla berdinak? Hori da, zeren bakarri dauka bi aldeak. Bale. Gutxi gora bera, eta hori da perfecto, pikillo perfectoa. Honen ikusten da oso ondo, honetan. Honetan ikusten da bakarrik bi alde daukadala, ez alde hau eta hau da perfecto, pikillo perfectoa. Pikillo. Hori da. Bestela, lehenengo kogidan ikusten dira lau alde, hau izango zen pixka bat horrelago. Hori da lehenengo loraldiko horietakoa. Hori da. Eta hau da perfectoa, pixka bat gorriago, baina horrela, tamaina erdikoa eta bi aldekoak. Hori da pikillo perfectoa. Bai, zuek dauzkatzue pikillo perfecta, zeren denak ikusten ditu nahiko perfectoak, nekazari ona garelako, nekazari oso ona garelako. Oso ongi. Eta hori da, pixka bat nekagarria, zeren hemen ez daukagu biltzeko makinarik, ez da ezer. Eskuz, dena eskuz. Eta noiz arte iraun dezake honek, 3. 4. loraldia? Azaroa edo denboraren arabera, azaroa 2 hilabete egoten gara. 2 hilabete, piperra jaso. Eta erre. Hori da, jasotzen eta erretzen ari gara. Bai. Zeren, zu hartzen duzunean lehenengo bilaketa, amaitzen duzunean denak hartzen lehenengo bilaketa, lehenengo hartutak beti gorriz jartzen ari dira. Amaitzen duzunean lehenengo bilaketa, jazten zara bigarrenean. Eta da horrela guztia. Azken loraldiko bilketa, suposatzen dut,
agian ez dagoela, eguraldiagatik, aldatzen ari da eguraldia. Ez dira denak gorria jartzen, ez duenez beroa egiten dugu, izotxa etorri baino lehenago, egiten dugu dena parejoa, dena batera hartu. Dagoen bezala ja jaso? Hori da, eta egiten dugu piper entreberatua. Da, pikillo piperra, baina entreberatua. Entreberatua zer da, piperra, zer, bikolorean... Hori da, begira, hau da entreberatua. Hori da, alde batetik, agian gorria, beste... Zaporean antzematen da? Zapore gutxiago dauka. Zapore gutxiago. Gorria baino. Piperra zaporea asko emateko, izan behar da, esan duguna lehen. Oso gorria. Hori. Eta gero urik ez erabiltzea garbitzeko. Eta egiten duguna da, hartu batzuk berdeak, batzuk bikoloretakoak, beste batzuk gorriak. Egoten dira, pixkat nahaztuak etortzen dira noiek. Hori dira azken loraldean jasota. Hori, zeren izotxa etortzen denean ja txarra jartzen dira. Itxueraz ondo ikusten duzu, baina gero egiterakoan ikusten duzu desmigatzen dela, ez daukala haragia, ez daukadala, eta fermentatzen du. Entonces, egin behar duguna da, lehenago jaso. Hori da. Bale. Oso ongi. Eta gero, landare guzti hauek, Gero uzten dugu ja, neguan, ja botatzen dute ja loreak eta dena, eta berriz traktorarekin eta kultibodarekin. Hasiko gineateke berriro prozesu berdina. Hori da. Bueno, ez daukazu lanbide txarra, Bai, bueno. Gustokoa behintzat, Josu. Bai, gu disfrutatzen dugu hemen. Eta nabaritzen da, gero jaten dugunok, kontsumitzen dugunok, badakigu. Hori ikusten dugu. Hori da guri garrantzitsuena, gero jendea jatea eta gustatzen zaiola, hori zurentzat, zuek salmenta egiten duzue, arronizen daukazuen kontserberan, ezta? Zuzeneko salmenta egiten duzue. Kontserberan daukagu ordenda eta hor saltzen dugu jendeari. Oso ongi. Bai. Pues hemendik gonbitea. Hori da. Hemendik gonbitea. Eskerrik asko, Josu. Placer bat. Placer bat. Mikel Baztan, gaur ere Noainen gaude Zentzumenen parkean, baina ez dugu zentzumen bat landuko. Gaur leku berezi batean gaude? Bueno, izango da beste aldetik zentzumen bat erabiltzea, ez? Eta da gauzak aprobetxatzeko zentzumena, daukan zentzumena. Ez ditugu post zentzumen bakarrik, gehiago daude, kontzientzia, gauzak aprobetxatzeko, bai. Hori da. Esan, non gaude orduan? Bueno, hau da oilotegi oso berezi bat. Oilotegi batean gaude? Bai. Oiloak ikusitugu. Bai, zeren alde berean da konpostatzeko zonalde bat. Eta hau nola kudeatzen aldugu? Ze hemen jende pila bat ibiltzen da, edozein ere ez da etorriko nahi duen egitera. Hori da, nahiko orekatua dago. Lehenik eta behin esan behar da, hau Nafarroako Unibertsitate Publikoaren esperimentu gisa sortu zen, proposatu ziguten esperientzia bat egitea, etxeko hondakin vegetalak edo organikoak erabiltzeko, aprobetxatzeko eta alde berean arrautzak ekoizteko. Eta horrela hasi ginen, kontzeptu guziak eta datu guziak hartzen, eta oso esperientzia polita atera zenez, bihurtu da ja ohitura eta ja zerbait oso finkatua parkean. Bueno, ikasleen ideia hartatik, ez? Sortzen da beste proiektu hau, oilotegiarena. Hasiera batean, hori zuk esan bezala, etxean sortzen dugun hondakin horiek berrerabiltzeko edo, ezta? Eta gero jasotzeko, trukean. Bai ez. Oso funtzionamendu oinarrizkoa da, baina baita ere eskatzen da formalitatea, ez? Nolabait arduratzea zeren dira animaliak eta zaindu behar ditugu. Orduan, nola egiten da, astero apuntatzen diren familiak, astero ekarri behar dute hondakin pixka bat. Baina edozein astetan apuntatu daiteke familia edo? Bai, apuntatu behar dira lehen. Apuntatzen dira, zerrenda batean 30 familia. Noizean behin baten bat bajan ematen du eta beste bat sartzen da. Orduan, funtzionamendua da, astero hondakin pixka bat ekartzea, eta hilabetean behin familia berak badu egun bat egunero biltzen den hondakin organikoa ekartzeko, oiloei emateko, zaintzeko, garbitzeko, ura edo elikadura babesteko, edo nolabait egiteko, eta truke arrautzak eramatea.
Kalitatezko arrautzak. Izugarrizko zapore, hemen badago zapore. Kolorea izanen dute gorrizka. Bai, pentsa elikagaiak oso anitzak direla. Ez bakarrik vegetala, fruta eta barazkiak ez bakarrik baizik eta baita ere, arrainak edo aragiaztanak ere sartzen dira, orduan oso anitza. Eta horregatik zaporea da izugarria. Nafarroako Unibertsitate Publikoek egin zuten dena neurtzea. Alde batetik osasun mailan patogenoak, baina baita ere arrautzaren kalitatea. Eta oso kalitate altua ematen zuen. Neurtu zuten ere usaila, ateratzen zen usaila, neurtu zuten egiten den zarata, biztanleen artean, eta gero nolabait analizatu zuten konposta. Ze konposta mota zen, ze aberastasuna zeukan, patogeneak edo ez zeuzkan, orduan atera da dena oso maila altuan, eta horregatik bihurtu da ohitura hemen hau egitea, hondakin organikoak ekarri, eta truke, arrautz izugarriak disfrutatzea, eta baita ere oioen konpainiarekin disfrutatzea. Oio hauek aske bizi dira, hemen, eremu hau dago itxia, baina hemen aske daude, estresik gabeko oioa dira, Benetan, bai, horregatik dauzkagu gutxi, oio gutxi eta toki nahiko zabala. Bale, etxetik ekartzen ditugunean hondakinak, gero konposta bihurtu arte, prozesu bat ematen da hemen ere, bai? Prozesu hori azalduko diguzu, Mikel? Baietz, 3 urrats daude, eta lehenbizikoa da, hondakin organikoak bota ondoren, oioak jandute, nahi dutuen beste, eta gehiago jaten ez dutenean, botatzen dugu egur xehetua. Bale, handaukazuena, ez? Hor goretzen dugu egur xehetua, eta egur xehetua da konpostaren parte lehorra, eta etxeko hondakinak da parte freskoa, ezea. Orduan bien artean egiten da lasaina bezala, egur xehetua, freskoa, lehorra freskoa, eta metro bateraino iristen denean, hor gelditzen gara. Hori da lehenengo kaxa hartan ikus dezakeguna, ez? Lehenbiziko kutxan biltzen da dena, metro bat bete arte. Eta momentu horretan bigarren kutxara pasatzen dugu. Eta bigarren kutxan? Bigarren kutxan kontrolatzen dugu ezetasuna, eta hasten da digestio fuerteago, igotzen da temperatura, eta hor patogeno guztiak hiltzen dira, eta egiten da baita ere ongarri organikoa nolabait bihurtu edo hobetu. Gure oilo hauek protagonista izan nahi dute gaur ere, Bai, atera nahi dute. Segurazki entzuten dituzue, bai ez? Daude. Hor orduan egiten dena da, zuk esaten duzun temperatura aldaketa hori, eta digestio aipatu duzuna. Eta bigarren kutxa horretatik? Temperatura estable edo orokorrean jaisten denean, 3. kutxara pasatzen dugu, eta hor zizareak lurretik igotzen dira, eta egiten dute azken prozesua eta bihurtzen da konpost oso polite batez. Eta hemen bada non erabili konpost hori, Eta hemen ideia da jendeak biltzen ditu barazkiak, aprobetxatzen du eta hondakinak ekartzen du. Egiten den konpostarekin berriz elikatzen dugu lurra, barazkiak ekoizteko, jendeak hartzeko, eramateko, hondakinak ekartzeko, dena borobiltzea, eta prozesuan arrautz izugarri honak, konposta aurrezten dugu, zeren ez dugu erosi behar, eta bestaldetik denok ikusten dugu prozesua. Proiektu zoragarria, Mikel. Bai, denon artean, UFNA baita izan zen elkarkide fundazioak eta udalak, denon artean gauzak eta noski parte hartzen duten familiek. Denon artean gauz politak egiten. Zoragarri. Mila esker proiektu honen berri emateagatik. Oso kuriosoa. Bai. Gaurko saioan Lurgardenen sortu dugun lorategi tematiko bitxienetako batea ekarri dizuet. Hemen gaude, Kalabazen tunelean.
edo nik azalpen batzuk ematen ditut Lurgarden bisitatzen danean, nolabait Lurgardeneko geometria guztia arrautzan inguruan dijoalako, ez? Eta ja tunel hontara iristen geanean, esaten dugu, hau dala Jainko monoteistei barrabilak ikutzeko tunela. Hemen dituzue barrabiloiek zintzilikan. Hemen daude Budala, Jesusen barrabilak zintzilika, eta Mari gure jainkosa horren esanak jarraituz, tunela sortu genuen, barrabilak ikutzeko beste jainkoiei, eta gaina gustatzen zaie. Zukartzen zea, behaien azpia, azten zea hola igurtzen beharen barrabilak, eta poz-pozik gelditzen dira. Bueno, guazen, etxoak egiak, porque hau benetan hola da, Marik esan da, hau sortu genuen, eta gustatzen zaie beste horiei barrabilak ikutzea. Baina, bueno, guazen azaltzea, zer diran kalabaza hauek. Kalabaza batzuk oso azkar hasten dianak, hau maiatzan ez zegoen ezer, landatu berriak zeuden kalabaza. Hilabete batean ja dana estalia, eta ja orain udazken aldea hemen ditugu kalabaza guztiak zintzilik. Kalabaza hau ez da jangarria, eta ustu egiten da. Hemen bada bat erori dena, eta nahi baduzu hurbildu, eta goazen aztertzea zer gertatzen den hemen. Honek izango ditu bai 30 kilo errex pixun, igual pasein naiz, 21 kilo izango ditu ziur. Eta kasu honetan ez da nahikoa izan hautsi eginda. Egoaize bufada batek jota, erori egin da kalabaza hau, beste hau baita ere erori izan lehenuo, eta ja lurrean ditugula, guazen ikustea zer don bere barruan. Alde batetik mami urtsu bat pixu emateiona, eta gero barruan haziak gordetzen dituen zonaldea. Datorren urteako ereitzeko hazia jaso behar ditugu, eta hauek dira haziak, oraindik pixka freskoak, gero beltzu egiten dira, baina ez dira ohiko kalabazen formako haziak, pixka desberdinak dira. Hemen do mami guzi hau, bado kalabaza hau ez da jangarria, eta zertarako landatzen dugu kalabaza hau, baditu beste erabilera batzuk. Mami guzi hori nolabait galtzen jungo da, eta nork sortzen du hori nolabait deshidratatzea? Ontxo batek. Ontxo hori nolabait azalean gelditu, eta badijoa pixkanaka deshidratazio hori sortzen. Eta prozesu hortan ontxo horrek sortzen ditu, niretzat munduan dauden kuadrorik politenak eta artelan zoragarrienak. Ez daude bi kalabaza traza berdinekin, ontxoek usten duten traza berdinekin. Esferikoak gehienetan, kolore desberdinetakoak, eta benetan dira, baina altxor batzuk marrazki horiek eta traza horiek. Hau belztu egin zait kanpoan utzi dudalako, eta hemen sortu diran pinporta beltz horiek dira nolabait kanpoan egotearen ondorioz sortutako zigindurak. Baina hau barruan nuen, eta ikusi ze politia, ze zoragarria, eta ikusi traza guzti hauek ze marabillosuak dira. Ni benetan txundituta gelditzen naiz. Hau gertatzeko, eta horren garbi ikusteko kalabazak gorde behar ditugu aterpian, ez kanpoan. Kanpoan euri gehiagikeriak nolabait belztu egiten ditu. Bale, kalabaza hauek ni jasotzen ditut eta ez dizkiot inorri ematen ez dakiz zertako nahi dituten horren beste, baina benetan artelanak iruditzen zaizkit eta hola jasotzen ditut. Baina bestela, duten erabilera ikusi. Hau da kalabaza, ja erabat utxik, haziak barruan, eta honek marakaren funtzioa bete dezake, baita ere beste musika instrumentuak sortzeko erabili izaten dira kalabaza hauek, eta baita ere ura emateko edo beste likido batzuk emateko ontziak. Baita ere ikusi izan ditut argazki zarrak, nun hau izaten da igual ohikoena, forma ontako kalabaza, baina ikuste duzuek formak anitzak eta desberdinak direla. Eta holako 3 bat kalabaza lotuta gerrian dituztela, ikusi ditut argazkiak jendeak bere bainu hartzen. Flotagailu funtzioa betetzen dutelako. Airez beteak daude, hermetikoki itxiak, eta ikuste duzue. Hola, Jainko monoteisten barrabiliak izateaz gain, badituzte beste aplikazioak kalabaza zoragarri hauek, eta benetan bitxiak dirala. Nik ja aurki, erortzen hasten dianean, jasotzen ditut eta aterpean gorde. Gaurkoan baratzeko trikimailuak ikasi ditugu, eskarola eta atxikoria txuritzeko teknika. Bestetik, piperrak jaso ditugu, pikilo piperrak. Noainen dagoen Zentzumenen parkeko oilotegia baita ezagutu dugu. Eta Inigok bere kalabazen pasarela erakutsi digu. Datorren ostiralean gehiago, ez utzik egin. Aio!